Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 1988ko ekainean agertu zen ariketa bat, eremu elektrikoa lantzen duena, eta esaten digu. 0,2 gramoko esferatxo bat masa arbuiagarriko ari batetik eskegita dago. 5 centimetroko distantziaz banandurik dauden bisafla vertikal eta paraleloen artean. Hauek dira gure bisafla vertikal eta paraleloak. Esferak 6 bideramar berminus bederatzi kulonbeko karga positiboa du. Esfera honek karga bat izango du, hemen adierazi duguna. Zein potentzial diferentzia jarri barko dugu saflen artean, ariak vertikalarekin 45 graduko angelua osatu esan. Inolako potentzial diferentziarik ez badago, hau da, hemen delta V ez badago bisaflauen artean, ez litzateke eremu elektrikorik egongo, eta eremu elektrikorik ez egotekotan, pelotatxoa jauziko zen vertikalen, ezta? Nik ez badiote zer egiten, nik horrelako zerbait badaukat, pelota horrela egingo zen. Baina nahi badugu, pelota izatea angelu jakin bat, horrek esan nahi du nola baiteko indarra jasan barko duela norabide horretan. Eta zein izango da indar hori? Indar elektrikoa. Indar elektriko hori, bisafla kargatu eta paraleloen artean eremu elektriko uniforme bat izango dugu, eta nola kargatuta dagoen, indar bat egingo dio. Hori da, ulertu behar duguna, onartu behar duguna ariketa egiten hasi aurretik. Ados, lehenengo esaten digu, zein den hemen esarri behar den potentzial diferentzia, justo, hemengo, zenbat eta potentzial diferentzia gehiago, orduan eta eremu elektriko gehiago, eta eremu elektriko handiago bada, indar gehiago ingo dio, ezta? Eta indar handiago egiten badio, angelu hau handiagotuko da. Galdetzen digu, zein den justo hemen agertu behar den potentzial diferentzia, angelu hau 45 gradutakoa izateko. Esatea hasiko nizela C puntutik, atik hasi beharrean, azkenean horrelako gara bat daukagunean, irudikatu behar ditugu esferaren gainean agertzen diren indar guztiak, indar diagrama batein barko dugu, gero deskonposatuko dugu izardatzean eta iardatzean, dinamikako ariketetan egiten den bezala, eta orduan C atala, dola aurretik lehenengo pausua den, C ataletik hasiko naiz. Azten bazarete A ataletik, ziurrenik konturatuko zarete bukatzerakoan C atala eginda daukazuela. Beraz egingo dugu, pelota edo esferatxo honen gainean zeintzu diren eragiten duten indarrak. Fijatzen bagara, esferatxoaren gainean, alde batetik egongo da sokak egiten dion tentzioa, bestetik gravitate indarra egongo da beruntze egingo diona, eta azkenik lehen komentatu dugun potentzial diferentzia honek sortutako eremu elektrikoak eragingo dion indar elektrostatikoa. Beraz, dauzkagu 3 indar. Hau dago izardatzean, hau dago iardatzean, ingo duguna da T tentzioa, deskonposatuko dugu TI eta TIsa osagaietan. Deskonposatu dugu TI eta TIsa, eta nola hemen 45 gradu dukagun, albokoa da TI, beraz hau kosinoarekin egongo da, TI da T kosinu 45 gradu, eta TIsa, hau, izango da T sinu 45 gradu. Izatez berdin dio, 45 gradutan sinu eta kosina berdina direlako, baina ondo edatziko ditugu, ze beste angelu bat izatekotan horrela adierazi beharko genuke. Orain, egingo duguna da, nola horreka posizioan gauden, berdin esango dugu indar hau honen berdina dela, eta indar hau honen berdina dela. Esan bezala, izardatzean daukagu T sinu 45 gradu izango dela TIsa, hau, eta bestetik indar elektrostatikoa. Hau honen berdina izan behar dira, hau horrekan egoteko, eta berdina gertatzen zaigu, hauekin. Beraz, garatuko dugu indar elektrostatikoa eta indar gravitatorioa. Indar elektrostatiko izango da Q bidere, F delako Q eremu elektrikoa, ez dakigu zein den, baina eremu elektriko bat egongo da hor. Indar gravitatorio izango da M bider G, eta orduan, egiten duguna da, hau, zati hau, bigo zaitugu, T-erekin joaten da, sinu esateko sinu tangente bihurtzen da, eta hau QE, zati MG, hau geratzen zaigu. Tangente 45 gradu ezagutzen dugu masa, ezagutzen dugu G, ezagutzen dugu Q, ezagutzen ez dugun bakarra, E izango da, eta honekin lortuko dugu E. Fijatzen bazarete, C atalaia bukatu dut hemen, ari naiz B atala egiten, eta atala dana batera, ariketa osoa batera egiten ari naiz, E hau lortzen dugunean, zein izango da saflen arteko eremu elektrikoaren intentsitatea, hori da B-ren erantzuna, eta behin E daukagunean kalkulatuko dugu zein den potentzial diferentzia. Eskatzen badugu horrelako zerbait, hau biak gora doaz, hau zatitzen, masa, datu bezala mandigute. G da konstantea, 9,8. Tangente 45, kalkulagailuan egiten mauzue, bat ematen du. Karga, datu bezala mandigute, eta hau guztia eragiten dugunean, ematen dugu, hau. Beraz, eremu elektrikoa, jarri behar dugun eremu elektrikoa hemen, justo angelu hau 45 gradutakoa izateko, hain zuzen ere, hau da.
Baita ere, irudikatu dugu ja kargen gaineko oreka posizioan. Falta zaigun oso bakarra da potentzial diferentzia. Eta hori da, oraintxe bertan egingo duguna. Oso gutxi, eremu elektrikoa normalean, ez uniformea, ez konstante izaten. Eta kasu oso gutxietan, edo igual bakarrik honetan, lortuko dugu eremu elektriko uniforme eta konstantea. Zesan edu horrek? Bi xafla, paralelo eta infinituak ez dira, bata karga positiboarekin, bestea negatiboarekin jartzen badugu, bai potentzial diferentzia bat sortuz, ikusiko duguna da, hemen agertzen den eremuaren balioa beti dela berdina. Lehen kalkulatu duguna, etengabe izango dela berdina. Eta gainera, beti daukala noranzko eta norabide berdina, baita ere uniforme izango dela. Hau gertatzen denean, erabilizakegu urrengo adierazpena, baina hau bakarrik gertatzen denean. Hau da, orain erabiliko guguna adierazpena, ia inoiz ez da erabiltzen. Hemen agertzen zaiguna. Formula honek erlazionatzen du. Horrelako egoera batean, eremu elektrikoa, hemen dagoen eremu elektrikoa, eta bi xaflen artean esarritako potentzial diferentzia. Modu simple batean. Ze izango da D? D izango da bi xaflen arteko distantzia. Eta eriketak eman digu datu bezala. Beraz, nola guia eremua daukagun, eta bi xaflen arteko distantzia baite daukagun, zuzenean kalkulatuko dugu zein den potentzial diferentzia. Beraz, datuak sartzen dugunean, hemen aurreko atalean kalkulatutako eremu elektrikoa, hemen bi xaflen arteko distantzia, lortzen dugu urrengoa. Potentzial diferentzia izango dela -1,74 volt. Hemen positiboa ematen digu, hemen negatiboa, azkenean potentzial diferentzia kalkulatu zakegu emetik ona edo emetik ona. Norabide batean izango da positiboa eta bestean negatiboa, baina garrantzitsuena da jakitea zenbateko diferentzia dagoen bi xaflen artean. Eta, kasu honetan, hau ematen digu. Errepikatzen dut. Formula hau, potentzial diferentzia eta eremu elektrikoa haien artean erlazionatzeko formula edo adierazpen hau bakarrik erabili daiteke eremu elektriko uniforme eta konstantean. Eta hau bakarrik gertatuko da bi xafla paralelo eta kargatuta ditugunean.